Epaiketak laburrak izate dira, epaiketa hauek, mako epaiketa ditzen den epaiketa hauek oso luzea dira, ez orduan, zinbestian zure egunerokotasuna erabat apurtu egiten du, ez, malde bat dira? Claro, 11 urte pasa dira prozesua ireki zanetikan, 2002tikan. Horrenik, igual bi mugarri jarriko nituzke, ez? Guk garaian genitu 2 alaba oso txiki, 3 urte eta urte terdikoak, eta guretzako nahiko gogorra izan zen alaba gutxinez zaharrenari 3 urtekoai azaltzea, Madrila agindua zela, eta gian ez ginela bueltatzen, zerganekin zen kautelazko neurri hartuko zituzten gure kontra. Eta guk argi utzi nahi genion, etzala guk ala nahi genuelako ez ginela itzultzen baizik eta epaile baten erabakiaren zai geldituko zala. Nire bizitzako oso fase berezi batean tokatua, justu ordunaldi baten amaieran. Orduan epaiketa hasi zanean, hori deklaratzera jetxi eta behin deklaratu ostean, baimen eman zaten ez jeisteko, orduan egia esan, nire lehentasuna izan zen ja gehiago, ez, nire ordunaldiko azken fase hortan sartzea, eta bigarren plano batean gehatu zait. Oain ja atzo amaitu zen epaiketa, aurra debaia jaioa, eta ja da gehiago, ez, etorriko dan horren, esperuan ez, oain, geratzea, ez dakigu hilabete barru izangoan, o denboran luzatukoan sententzia. 3. umea izan dugu, tarte luze honetan ere bai, eta nik pertsonalki nahiko albo batera neukan kontua. Ez dakit defentsa mekanismo bat, baztertzea, ez genekien ere noiz izango zen, beti zai, baina ez dugu behintzat gure egunerokotasunean hori txertatu eta horrek ez gaitu baldintzatu. Nire kasuari dagokionean nik uste testere azaldu duela pixkat etxean gauza nola joan diran, eta tartean leheno aipatuen bezala epaiketa luze dijoa eta etxean bakoitza duena ze aparte, han egotea eta hemen egoteak ere etengabe ekartzen du oso ondo ez dakizula ere nun zauden, da are gehiago etxean gure kasuan horrelako errealitate bat daukagunean, ez? Momentu batzutan ez, esatezu hain zaila da kokatzea, igual espetxatua zela zure aurrakin, beste 4 urte terdiako edo, 6 urte botako balizkigukete. Hendik zaila egitea, tesitura hortan kokatzea eta ikusiko dugu. Beste egoera eta testu inguru bat zen, baina beste makro epaiketa baten egon itzan, eta marroko amarkadan, eta egile esan, epaiketan bertan esaten gendun, nahiz jakin, gara hartan, oso ezberdin ezan, baina kondenatu gintuztela, esaten gendun, epaiketan egon da, baina, nola arraio idatzi behar dute, hau ikusita sententzia kondenatorio bat, orduan, oin nik uste kasua berdina, ez dago ezer, ikuspegi juridikotik, ez dago aditu juridikoa izan berrik ez dago da noakio herri honetan, azken pinean hau zer da, eta zer erantzuten dion, eta orduan hori da kontua, ez? Han ikustezu eta kafkien egoera, ez? Benetan estatu normal eta zuzenbide estatu batean, hau zinezkoa da pasatzea, ez? Hau da azken finean, estatu totalitaria baten neurria dira, eta gaina, esan da gaur egunean bizigun egoera, eta bizka bat, ze momentu politikotan gauda, zentzu garako gauza bat, nik uste da negatiben gauza bat, ez bizka bat, inkognito hori gauza gertatuko, ez? Epaiketan zer da ikusia, ez? Akusatzeko proba bakarrak izan diala, aktu publikoak, diana bilerak, kartela jartzia, oso gauza, ekinbide publiko batean oinarrituak, behaiek ere bai ez, nola probatu, hori azkenean dela, ezakit, kondenatzeko nahiko arrazoi. Eta bestetik gaina ez, ni uste bai epaiketan lortu deula, torturan, histori guzti horiez agerin uztia, azkenean nola ni libratu nintzen hortaz, baina nola kide ezberdinak bizi izan zituzten egun beltz horiek, eta epaimaiak beak eman du aukera ez egoteko torturatzaile horiek deklaratzen zutenean epaimaian ez egoteko, epaigelan ez egoteko. Orduan, ikusten dituzu horre epaimaiak hartu ditula jarrera batzu, pixkat, asko izateguena ekin batean, baina gero audientzia nazionala da eta
Eta ibilbidea bakigu zeinan. Gurean asko aldatu daiteke, zigor eskaerak bi onak dira, 10 urte eta 12. Orduan oso gaizki joten badira gauza guztik eta guretzat oso gora zailan. Ataka zailan jarriko gaituzte, biak gaudelako auziperatuak eta biak zigortuak izan gaitezkeelako, baina egia da itxaropena ez dugula inoiz galtzen eta ikusiko dugu zer gertatzen da. Irudikatu duguna Laurok ez da 80 pertsona gaudela bi sumarioen artean, eta 80 pertsona hori batzutan badirudiela zenbaki bat, baina zenbaki horren atzean, zenbaki bakoitzaren atzean dagoela pertsona bat, eta pertsona horrek duela bizitza oso bat, bere senitartekoekin, bere seme-alabeekin, bere gurasoekin, eta realitate hori badela, eta realitate hori ere salatu eta mailaren gainean gure ustez jartzea ere merezi duela, eta herri honetan oraindik ere beste egoera bat ireki baldin bada ere sufrimendu asko dagoela, eta sufrimendua ere nor pairatzen duen sufrimendu hori ere mailaren gainean jarri behar dela, eta bestetik nik uste dut gu behintzat egiten ari garela ahalegin bat, epaiketa hauek izan daitezen herri honetan dauden azkeneko makroepaiketak, eta nik uste hori dela nolabait lortu beharko genukena, egiten ari garen salaketa eta herriz herri eta eskualdez eskualde burutzen ari diren dinamika desberdinetan salatu zen zuzen ere makroepaiketa politiko hauek.